lehengo goierriko xake jaialdia ospatzen dugu gaur, federakuntzatik eta alfilekartetik batik bat etorri den jaialdi bat prestatzeko asmoarekin, eta xakea sustatzeko pixka bat baita gazte jendea animatzeko, eta ea norbait federatu nahi duen edo ikusteko. Txapelketak 3 fase ditu, lehenengo Lazkaon jokatu zen pasatzen larun batean, Harry Rodriguezek irabazi zuen 5 puntutik irabazita, eta gaurkoan Beasainen jokatuko dugu, eta azkeneko jardunaldia izango da datorren astean Zaldibian. Goizeko 10:00 izango da, eta lortzen dituzten puntu guztiak batuko ditugu, eta puntu gehienak lortzen dituena hori izango dira irabazle, eta horrela egingo dugu sailkapena. Gainera, nik uste dut politia izango dela, batik bat, egun guztietan dagoelako sariak, eta horrela, umei, zerbait ematen diegu, eta horrela, beraientzako ere poztasuna, ezta. Batik bat xakea sustatzeagatik, hau jarduera ederra delako, berriziki bai pedagogikoki, eta hori umeentzako noski, baina edozein adinetako jenarentzako erabat egokia da, baita adineko jenarentzako ere, Alzheimerra eta horrelako beste gaitzak prebenitzeko eta lagungarria da, eta umei bereziki hori sustatzeko, eta agian jokalariren bat eaterako den. Xakea oso joko berezia da, ez da zuk esan dutzun moduan. Azkenan erabat konplexua da, eta niri joan nintzen, orain dela urte batzuk, Leontxo Garziaren konferentzia batera, berak bota zuen txarla bat, hemen Beasainen, gainera Igartzako jauregian, eta oso harrigarri iruditu zitzaidan, berak esan zuenen moduan, xakean dauden posizio guztiak batuta, guztira barkatu 120 posizio daudela. Hau da, bat eta 120 horren jarraian, ezta? Eta aldiz, munduko unibertsoko atomo guztiak 180 dira. Orduan, benetan oso konplexua da, eta ez dago asko jakin beharrik, eta egia esan, ez da partxisa bezalako, ez da pixkat pentsatu behar dugu, orduan badauka bere mamia ere bai. Batik bat bi zatitan sailkatzen dugu, taktika eta estrategia, taktika kombinazio laburretan laburtuko genuke, eta estrategia pixka gehiago partidaren garapena nola izango den ikusiz, eta zer izango den jokalariarentzako hobekien, ez? Hemenik danoi animatzen zaituztet, 12 urte arte dituzten guztiek parte hartu dezakete, orainik badaude plazak eskuragarri, eta, ono pasatzera etorri zaituzte. Gainera Zaldibian festak dira, beraz, animatu.